Urtarriko kuadrillakoak gara eta Kaburnezeko kuadrilla eta gaur Okondon kuadrillen eguna da eta galera batzuk aurkeztuko dizkizugu. Duela urte batzuk egiten zen, baina ez zeuden partaide asko eta urte honetan kuadrilla asko sortu dira eta horren ondorioz partaide gehiago daude eta hemen gaude guztiak. Kuadrillen kopura zehazki ez dakigu, baina gutxi gora bera 10 bat kuadrilla egongo dira eta egia esan kuadrilla eguna ospatzen ez dute kuadrilla guztiak parte hartu, baina gero jaietan kuadrilla bakoitza ekintza bat antolatuko du. Orduan gutxi gora bera urtean zehar kuadrilla guztiak parte hartzen dute ekintzak antolatzen. Aurten ondo ateratzen bada eta dena ondo badoa, hurrengo urtean denok parte hartu aldugu eta berriro egin eta gauza horiek.